Ez dakit Miel Gallastegi toki argia ontziko makinistak gerran sortu zioten sufrimendua barkatzerik izan zuen. Noizbait bakea lortu zuen bere barruan. Esango nuke baietz, gura ezagututa. Esango nuke pena eta erra behinik behin gainditu zituela, kontatu didatenaren arabera behintzat. Toki argia portura iristen zeneko oroitzapen lausoak ditut. Esan dezaket, duda izpiri gabe, jende andan abiltzen ginela bertara, Andreak eta umeak egoten ginela zain barkua noiz porturatuko. Andrea urdun utzi itsasora joatean eta ume kotxearekin aurkitzen zuten bueltan arrantzaleek. Gauza bat da esatea eta bestea bizitzea. Guk ez genuen gure senarrekin gauza asko bizitzen. Bata itsasoan egoten zen eta bestea lehorrean. Gauzak kontatzen genizkion elkarri, baina dagoeneko pasatutako gauzak ziren, esaten zigun amak. Seme alabok ere gutxi egoten ginen aitarekin, batzuetan amak esaten zion guri herrieta egiteko gaizki portatu baginen. Zoaz, umen gelara eta egin herrieta. Baina aita gelan sartzen zenean, ohe alboan esartzen zen eta hantxe egoten zen guri begira, isil-isilik. Barkoa iritsi eta marinelak irteten hasten ziren beren zaku urdin handiekin. Ondo gogoan dut Miel makinaria. Nola ahaztu ume batek hori, egurrezko ontzi txiki batzuk eskuetan zituela ateratzen zen eta itsasuntzitik. Makinako orduak luzeak zirenez barkuen erreproduzio txikiak egiten zituen Mielek. Hori itsaso ona bazen.